Azkeneko 3 urte hauetan izan da, izugarrizko, movida, babesa emakumeen artean, eta gero gainera Hendaiare gurekin dela, hiru herriak, eta hori izan da, izugarrizkoa. Ikustea manifestali horiek, atera handi punto batian elkartu Irunen, Udaletxeko plazan egon, gero Hondarribino hainbeste jende iritsi Arrantzale auzoko plazara, eta sartu emakumeak, eta esaten duzu, bada hainbeste urtetan sentitu zeana bakarrik bezala, sentitu zea, azeta, esaten duzu, bagoaz aurrera. Goizean joan ginen Laguna eta biek pala partida bat ikustea, etorri ginen mugara, Mendelu da gure muga, eta ja heldu zien Hendaiakoak elkartu zien Zubian eta Irungo egin, eta elkartu ginen agurtu, eta gero, pentsatzen duzu, jai handi bat, egun zora, ez dakit nola esplikatu, saltoka bezala, posakin eta ikusten zure betiko laguna hainbeste gazte, eta klase guztietakoak elkarrekin, hori da, izugarria. Eta elkarrekin ez ezagunak edo biztetik ezautzen duzun personakin eta lanien aitzea eta elkarte guztietakoak lan hori elkarrekin egitea hori ere zoragarria dela. Berdintasuna etxean ez dago, eta naiz biek itxian gelditu, ama beti egiten du doblea baino gehiago, eta zer gertatzen da, lertuta dagoela, emakume guztiak daude lertuta. Zertik, zaintza eta dena guretzako da, eta hori lortzen da berdintasuna, baina egiazko berdintasuna. Ama asko daude gaina bakarrik, zertik, separatzen dira edo ama bakarrak, eta horiek aurre ateatzeko eta lanik gabe gelditu dira. Dago krisis handi bat eta emakumeengan askoz gehiago. Baina ordu berean arratsaldeko 6:30 kazerola egingo da, 3 puntutan. Orduan, ordu berdinean eta bakotxa bere puntotan egingo da, oihua egingo da. Emakumean oihua izango da. Ezetik, ezin da 6 baino gehiago elkartu eta orduan jarriko geha aldugun bezala, eta hori izango da, baino elkarrekin. Animoa, pandemia honetatik aterako behala, eta aktitud bat hartu behar dela, baina aktitud positiboa, eta aurrera, aldugu eta emakumea gehiago aldugu eta doble egiten dugu.